etorri sukaldarien ligara, Euskal Herriko sukaldari onena izendatuko duen lehiaketara. 50 sukaldari profesional eta amateurariko dira lehian, 10 astez 25.000 euroko saria lortzeko. Sukaldari onenaren titulua eskuratzeko ordea, Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzeko lehiatu beharko dira sukaldariak. Gogoratu hemen gaudela gidatzeko, laguntzeko. Sukaldarien ligan onenak nahi ditugu. Saio bakoitzean Amantal zuridun sukaldari onenak soilik jantziko du Amantal Beltza. Ze txarto! Biguna dago, ez da erreka. Gaur ez da izan nahi genuen maila. Amantal Beltzaz jabetuko den sukaldaria da? Jorgi. Baina Erne, inork ez du esan eta erraza izango denik onenen artean kozinatzea. Hori, lutxara. Aldatu sukaldeaz. Goi mailako sukaldarien gisara, taldean zein bakarka moldatzeko gaitasuna erakutsi beharko dute Amantal Beltzek. Tu, badakizuz zer dagoen platera eta elementu guztiak. Eta hori da sukaldari buru batek behar duena. Maite, zer, estresatu naiz. Erabaki hartzeko momentua iritsi da. Asierren taldea izan. Eta gaizkien kozinatzen duenak sukaldarien liga utzi beharko du. Ikusita zenolako postre atera duen, juste gaur hau asko itxi dituzula. Sukaldarien ligatik kanpora doana da? Maite. Oierre joan batzun, porque azkenean beak ekarri gaitu honea. Nork lortuko du gaurkoan Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzea? Gorra izango da, segunero zauze arriskuen, eta jazta. Sukaldarien liga bueltan da, munduko sukaldaritzari ekarpena egitera etorri gara. Gabon, Ainoa, lehiakideak, Gabon. Gabon, Ainoa, eta Gabon guztioi. Sukaldariok lehen norgehiagoka hastear da. Badakizu ezuetariko batek Amantal Beltza eskuratuko duela eta izarren artera pasatuko dela. Baina beste batek sukaldarien liga utzi egin beharko du. Eta gaurko lehen norgehiagokaren izena da Ekialdeko Usainak. Eta kozinatu beharko duzuen platera oilaskoa kurri saltxarekin. Kurria zuek egin beharko duzue, 25 minutu izango dituzue. Zer uste duzue denbora gitze gongo dela? Bai, kurri justu, kurro txukun bat egiteko justu. Rosa gozi eta dana... Bai. Ba, sukaldariok, prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok, eman zu! Hartu dugu, minututxo bat. Berdin, ez da? Ez que mila kurri daude, daukate aukera beraien nahi duten etxeko, baina lehenengo pausua espeziak. Lehenengo pausua jengibrek eta batxurik. Eta garrantzitsua hasiera motatzea. Zaikero bestela egosi egiten da. Egosita ja ez du zaporea indartzen. Eskerrak gaur argutzeik ez doten, Venga, ma, animo! Lasa, egoitz, etxen bezala! Etxen goxo ateatzen baitzait. Bai, osona, venga. Hemen ateatzen den bezala. Sukaldatu zu, dakizon bezala, venga, animo! Saiatuko naiz, alde nobeki nahiken. Eta, pues, ateatzen den atea, ni pozik. Miren. Ota! Estampa polita. Atzo zu semea giratzen da gaur, semea giratzen zu. Ai, nerrez hasiko naiz, Ni pentsatzet... Semea, bueno, ni igual lehonen naiz semeen gatik, baina bera ez da nire gatik, porque demostratzen nahi da bera balio dula eta ongi da bilela. Biok zaudete hemen, biok merezi duzuelako aukera bat sukaldarien ligan, eta biak lehiatuko zarete agian elkarrekin edo elkarren kontra. Baina hemen ez dago inorren gatik. Hala tokatu zarete, eta oso estampa politak bizi ditugu, eta oso politak zuek elkarrekin defendatzen ikustea. Intzegin eta lanean, berdin, beste batzu danazkatu. Bueno, eskarrik asko. Zuri. Venga, ma, animo, etxen bezala, bakizoiken da.
beste abiadura bat ikusten da, hor patxara eta esperientzia eta hemen egurra. Eneko hasi da oleskua moztutzen, baina nik uste martxan jarri beharko lukela kurria. Tipulakin oraindik ez da hasi, oleskoa azken momentuko pausoa da. Eneko erlaxatu gabe, denbora aurrera dijoa eta, bintzat olioa bero dago. Bueno, venga, chicos, gero arte, bai. Errezeti probedot inoz, bai. Lo que pasa que, claro, arroza behin bida, denbora kondon eurtu bidie, zuepe erantzunen bidabe, osentzuen, eta ber, zelan emoten dan. Baina nik usteot, niko erreza dala. Sukaldariok, 10 minutu geratzen dira. Ze moduz, Isak? Mesede, bai. Ondo, uste dutia dauka. Saltza itxura hona dauko, Bai, gatza falta da. Denbora bihar dute, hori prestatzeko. Isak? Kaixo Isak, zer moduz? Ondo. Bueno, eso es un elementu, ¿vale? Edo zer? Bai, kurria bai. Kurria bai, ez? Bai. Tira, superez, Pakistangoa zara. Ni Pakistani iparraldekoan naiz. Eta, tira, Alex Txikonekin hori da. Zamalari, orduan, berarekin joan nintzen negu expedizio batekin, duela 11 urte, eta sorte txarragaz hil ziren gure 3 lagunak. Berarekin egon nintzen 5.000 bakarrik, ni eta bera, eta 8 egun pasatu gero, etorri ziren helikopteroa, reskata egiten, eta bera esatu dezak. Joan nigaz, Euskal Herria, handaukagu aukera gaiago, bizitza aurrera emateko, eta gaur nago hemen, hor gaitik. Alex Txikon esaten dute, ezak, zu joan gozaren nigaz, bestela egun batean zu ere geratuko gara mendian, eta etorri nintzen berarekin. Kontrolatzen joan ama dena, ongi zoazta denbora. Eman miren, beka, erki zoazta. Probatu hoi asko puske, a ber nola die. Mundial, sukaldariok 5 minutu geratzen dira. Ui, ez da gelditzen. Ez da gelditzen. Bale, itxi. Ez da gelditzen, Tori. Zeran ez dala gelditzen? Ez da gelditzen? Ya está. Ama, zutik ate arroza ine badau, Ez pasatu arroza. Ontzala bere puntun ja. Zutik atea. Mundiala dau egoitz. Lasai. Bale ba, to kontrolau. Buen maestro. Buen maestro. Sukaldariok 2 minutu geratzen dira. Hemen jabadekot, kokoa botako txak. Eta listo. Saltza polita tera du. Kolore polita dauka. Lehenengo horrela. Eneko? Bai. Eta arroza, hola pixkoa gainetik edola. Aroa, aro bat. Hemen. Lateran arroza, behian. Hola, bai, hola xe. Ama, salsa bota, Sukaldariok minutu bat. Eta harin turmisakin egin balu, beste loditasun bat izango duke. Eta oleskua bota dio, eta hasieratik esan dugu da, kurri saltxarekin. Ez saltxar. Zorkari gogorrik uste zuen, zenbat? Amairu igual. Eneko referentian kontuz eneko egin Arrabe bai, Hemen jonbe bai, kontuz, sortziagaz, Bai, badozte potente. Eta amairua hangoa, pasan eguran hartu izun, Nik uste aurreko zio baino toso beto bai. Toso beto bai. Bueno. Asin berko dugu hemen. Vamos a mirar. Verde piscina, eta listo, A ber, ingo diot beste un
En el plato así un poquitín de algo. Jarri perejilekin dena ongi. Berdi eukizala, kolore pixkoa. Arguiñano. Sin perejil. Jarri berdea. Nebazu ja erdian jarri. Ziri berdea jarri bertzaiota. Ama, ez dau denboraik, utziola. Sukaldariok 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Sukaldariok utzi tresnak eta eman urras bat atzera. Niko kontroletaran dut, arroza erantzun deu, azikeratik, gero joskoa gasaskinaz, saltzi reduzidu. Ondo, gustora ibilnaz. Ego, hasiratik fin, platerak itxura politia auke. Eta kurri zalea zara? Bai, guztetaiat, bai. Zilantroarekin kontu ze, badakizu martorria berak kolorea galtzen duela oso azkar, hasieran kolore berdea zeukeen politia esan du, jo hemen lortuko dolio politia, saltxatxo bat. Baina ez teo, ez ban montetan. Horrela egiten dute indiarrek buruarekin. Bai. Urriak falta du indar pikin bat. Eskerrik asko. Bueno, hacemos zibilizera. Ondo. Bai. Ondo, guztua bila, anda. Zergetik aurkeztu duzu platera hontan? Aurkezpena niretzako ez dezu ondo erabaki. Bueno, indagoa, jazta. Platera baitare hori ez dut egoki aukeratu. Eta buruan ekan gauza bat, azkenean buruan dagozen gauza hori nazuin, eta ez da ondo batea, Tira, sukaldariok zuetako batek amantal beltza eskuratuko du gaurkoan. Eta beste batek sukaldarien liga utzi egingo du. Epaimaikideok, erabaki hartu duzu dagoeneko, ezta? Eskatuko dizuegu bi pertsonari zuen platerak ekartzeko. Eta izango dira 53 eta 8. Venga, ama, animo. Hauzo mindazota, venga, ama, animo. Zerbikote? Joniaki arraro, horregotik. Igual, zerbait egiten saiatu da ez egin bat. Hori da. Ikusi zaitugu probatzen, eta kurria egia esan kurria goxoa dago. Testura goxoa duke, hoi asko ez dago izki, baina arroza. Dago gorra. Aldente gatu da gixat, bai. Aldentea baino gogorra esango nuke. Eta horrela egitea ez da zuzena. Eta aurkezpena lehen esan dizutena eskas. Miren. Esan, lasar. Leno esan dizkizut, deigarrien egin zaitena da, horrelako plateretan arroza zuri mantentzen dela, normalean albo batean. Pentsatu kultura hauetan ogia jateko ohitura handirik ez dagoela, eta beraien ogia arroza izaten dela eta zuri zerbitzatzen dela modu honetan. Orduan, kurriaren kultura hori errespetatzare bazen gakoetako bat, eta hemen danan astu dugu. Ez gu ez gaude etxen ohituta espezie askokin daula. Eta orduan neuken bilur pixko bat. Eta orduan indot aldotena, baina oso gustora gelditu naiz. Esku hona daukazu, lanean fin aritu zara, baina kurria eskatzen dugun momentuan, kurriak eskatzen du gure, barnekate txiki hori hautsi eta aurrera egitea. Apurtxoan neutrotxo geratu da, bai zikutxe puntu horrekin, puntxa falta jako. Ikastea torri naiz eta orduan horrek asko balio do. Eta gaur ikasi dut asko baitare. Badakit, kurri ez dela nasi behar arrozakin. Zuetariko batek sukaldarien liga utzi egin beharko du. Ontsi bertan hau kikilduta.
Ez da gize pasakoan gauza, 10.000 guzaskat buruan. Jon oso ona da eta oso aurkari gogorra dauke. Txura madila gogorra. Alde hobekin nahin do eta... Eta sukaldarien liga utziko duen sukaldaria da... Miren. Emozionatzen nahi naiz. Bueno, oso pozik, egondu naiz hemen, oso esperientzie politia izan du da. Laun asko indiot. Eta azkenik, musu handi bat etxekoari, honea etortzea animatzeagatik. Oso esperientzie politia izan du da. Eta bain esan diotena egoitzu aurrea. Tira, balen, kanporatuan norden jakin dugu, eta orain amantal beltzaz jabetuko den sukaldaria ezagutzeko momentua ere iritsi da. Nortzun artean dago Leia? Momentuz honenak izan dira Baladi eta Eneko. Sorpresi izan da. A ber, nik jakinte moduen injot eta jakinot sabore puntutik eta ondo, platauen nahiko fini izan da. A ber, paizen esku da. Harrituta azkenean esan dudan bezala, sukaldari oso ona gaude. Baladi, arroza aparte jarri dugu, ohitura dagoen bezala, batzutan alboan, separatuta, baino zuri, eta albo batean zoragarri dago, itxura ere oso ondo zaindua, tastatzeko goga dut nik. Sorkuntza puntu hori oso ondo landuta dakazu, eta oraingo platera oso polita. Eta gaurko niretzako politena. Niretzako plater borobia, oso borobia Baladi benetan. Eta orain, nik hau dastatu dut, baina... Dastatu lehenago. Javiren gomendioa jarraituko ditugu. Gozo gonda. Eta kadaka koko esnearen tokea daka izugarri ona. Oso ondo, barruan, saltxarekin oso ondo nastuta. Bai, espeziarekin batea. Oxua, ez da goxotasuna boten dut. Zango dute borobila. Bai. Tira, epaimaikideok laterbiak bikainak dira, baina bakarrak lortu dezake amantal beltza. Halaxe da. Beraz, amantal beltzaz jabetuko den sukaldaria da... Oso ondo, oso pozik, bai, jo. Atara kontu, egonaz nervioso, porque azkenin Baladiri begeuse on asko esan ziez. Bai, hortxe nago beti amantala hartzeko momentu hortan, baina aurrekoan hasi, gaur Eneko, aber hirugarrenean Baladi aipatzen duten. Pero zenuen? Nik ez da. Zoriona, jo, Tira, orain ez da kasu zenbakirik. Gustuko alduzu zenbakiren bat, batek zazpira? Laue. Zazpize. Jurgirena, Ez Gernikatik menbio, txarto. Zazpireti oso onak eta ez dago favoritismorik hemen. Eta orain, lagunarekin edo lagunaren aurka, ez da? Bai, ikusko da, Albago batera... Gero galdu ezkero be... Jurgi eta Eneko eta Jurgi. Tira, nahi du ekipoan izan, Urrengoa pentsetan. Ni bai, nire ekipan guat, gero ikusko. Bai, bueno,
aurkari pitzek izin dugu gorra, eneko kidasi dut, eta, bueno, a ver, gure kontra, oza, nire taldin bada, hobeto da. Oberarekin, obere kontra. Zertan da ona. Kompletoa da, horretanetarik iken da, así que, gogorra, bai. Kontu zibili bat zehor noa, zenbaki baten bile, osea, que... Egurre! Gabon guztioi Sukaldarien Liga bueltan da, munduko sukaldaritzari ekarpena egitera etorri gara. Gabon, Ainhoa, lehiakiria, Gabon. Ese gana hoi? Gabon, Ainhoa, gabon guztioi. Sukaldariok zuek zarete gaurko 8 izarrak, baina badakizue Sukaldarien Ligan 7rentzako baino lekurik ez daukagula. Horrek esan nahi du, bigarren orgoiagoka bukatu ondoren zuetariko batek Sukaldarien Liga utzi egingo duela. Ongi etorria egin nahi dizut, Eneko, ze izar berria zu zara eta aurkeztu zure burua, zuk badakazu zure jatetxea. Bai, Gerniken, Zaiobarri jatetxe, taberni badekogu, eta bertan daratez, ja, urte nahiko txu, egiz esan. Lehendik aitzek emontzan, oin aitxe falta da, baina, bueno, oin guk segitzen gu. Da nik uste dute orgulloso oso ongo zara. Eneko, gazte zara, sekulako proiektuaren lidergotza daukazu, esan duzu aitaren omenez, hemen ere bazaudela, ezta? Bai, aitxeri jo asko guztetaiakon, da askotan, bai, pintxoan konkursoak edo beste guz asko, bera gaitxik egiten abezen, da bain, bueno, ni bepikeu inaz, eta... Eta noiztik damakizu martxa, Zaiobarrin? Jo, ni jatetxe hartu nintzen Sukalde buru 20 urtegan. Azkenien, oso gazte. Biziziak emoten deusen golpi egiten zien, da itxe geixorik jeuz izan, eta niri tokeiaten. Eta, bueno, toko madurar esaten dalez, ez? Jo, aitxegazak ordenaz pilo bat, ez? Nire parte bat, osea, bera da, eta bai, nik uste oso supongo orgulloso gomidana. Asier? Asi, lagunentzako. Asi bazutanik laguna garenez. Esan berra daukat, aurreko saioan Suiza zinela sukaldaririk onena, eta horrek esan nahi du, gaurkoan sukaldari burua zu izango zarela. Aukeratu ezazu zure sukaldari buru aurkaria nor izango den. Oier. Eta zergatik, Oier? Bueno, alde batetikan niri aukeratu zian aurreko saioan, eta pixka tortia bueltatzatikan, eta estetek pixka batek jolasten bai, ez? Azkenin bera talde lanian, nahiko oztopok izitu, pixkat, ez? Azkenin ikizu zen bere arazoak, eta, bueno, berez ikusten dut, konpondu duen edo abantaia da niretzako. Zuk, Oier, zer sentitzu duzu? Asierrek zu aukeratzerakoan? Ongi, hori ez, aukeratu nuen, aukeratzen nau, eta ez, berriro froga pasako dugu, eta ea ikasi dudan ongi. Lugarren aldia da sukaldari buruzarena. Hori, zelako presiño ez da oso ondo, baina, bueno, hori defenditzia, ea gaur ze maiz ikusten dugun. Pinpongeko pelota bat bezala ez? Taka, Atzera eta aurrera. Bueno, azken finean gezkiatela zezki tiroak taldekako lehiaketetan, beraz, bai, ongi egin du, bai. Orain, taldekideak aukeratu, bai, baina sukaldari buruak aukeratu beharko duten norekin ez duten nahi kozinatu. Eta hasiko da. No, ez duzu nahi. A ver, Prosa biduritzen zait pixkat arriskutsua. Agian azken aldiko taldarekin amaitzen dut, ez? Ikusi dut nola ekin digun, eta agian hori egiten dit, berriro bertaldea sortzea. Asi, norekin ez duzu nahi kozinatu? Estrategia jarretuta... Maria... Maria... Kolpea? Bueno, edo zer aldu pasa, así que mentxe gaude, platerak aurrea, eta hor goian aite honurrengo proban, así que dan amatea. Aurrea, baino atzera begiratuta, etzen egoera xamurra izan. Atzeko atzean da, eta listo, niretzat aurrea. Deja vu bat emoten dau, Aurreko astean geratzea, oaino haingua, saiatzea irabaztea behaiei, eta listo. Agian Mariarekin kostatzen zaigu ez, biak oso sukaldari bakarteak garelako, komilaen artean, ongi ateratzen zaigu bakarrik aldeadik, eta karakterea daukagu biok ere. Oier,
zure txanda. Laua. Jurgi. Zergatik, Oier? Ez dut ezautzen. Ez dozu ezautzen. Jurgi, zerura begiratu duzu, zer pasada zure burutik? Librazioa, azkenien batzaz ez ditzen jentia apurka-apurke. Bueno, nik argi dukiote azierren talden gotela egon. Da, bueno, posik, gero ikusko da, ondo ikemagu edo ez, baina bentsete galdu edo irabazi, baina lantaldien gustora egon, hori da importantiena. Da, hemen bakit beraz gustora egon nazela, así que, posik. Hemetik ni bana zugalde burue, beti egon da beste punten. Osea, zugalde buru besti kontrengante bera izango da. Asier, beste bat. Asi. Egoitz. Egoitz? A ber, Egoitz, familia, ia. Hoi da. Zer sentitzen duzu? Azkenean talde ia bera zarete, aurreko saioan elkarrekin lehiatu eta gero elkarren kontra lehiatu zinetenak. Bai, izautzen gaia gerozta gehiago eta nik uste gaur onginen dula. Orain kuadrilla zarete edo... Bueno, momentuz bai. Momentuz. Maria eta Oierren arten bai daola... ez diela ongi konpontzen edo ez dakiz zer duen garbi, ni nerekin behintzat ongi neon da, Oierren kontra ere ez dauke deuse. Oier, jarraitu. Gaur hirugarrenik ez. Ez da pentsatu ere. Hau da. Irua. Irua, Gorane. Taldien arteko kompetentzia gogorra da momentu honetan, ni oso pozik nau, lekuan taldiaz. Aurreko asteko talde ia bera, zergatik Goran, Bat esatearren. Estrategiari gabe. Baina leheno esan dugu, Goranek rollo ona ematen dula, eta zukalare beste taldean sartu duzu. Bai, Gorane bidalioz bere taldera edu nahi nuelako bati batet eta ez nuelako berakartzea nahi edo gaizki ateratzea kolpe hori. Hasi. Ai, ama, hau marroia. Marroia, hola aukeratzea. Beste azkeneko bi saioetan, azken konfiantza handia dakate dungan eta nire taldea nahi dutenez, heneko. Horrek esan nahi du? Edu, zatozonea. Bai, azkenean dena gaizki atera da. Bueno, gaizki edo... Bueno, azken aldiko taldearekin goaz eta gaizki joan zitzaigun, baina, bueno, positibo gelditzen naiz eta ea buelta mezen dugu tortillari gaur. Estatik geina. Oain zua jarri bat jo bagoitza gure lekuen. Hortaz pozik. Bai. Kriston punto interesgarri baten gazemen eta niri gustauko jaten jakitia eduk zer pentsatzen dauen. Hor ondo edo bestian hobeto. Hor nahi xau? Eta ia da. Osa, haurekin ez dakate alasoen bat. Baina, hamen guztu anau. Pasan egunen genuen behar super ondo. Super posik. Eta naiz eta ondo edo txartu atera, guztu hagen gogu gaur. Eta hori oso garrantzitsu da, zualde batetan, joder. Eta ez da. Ia da, tío. Ia da. Hori ez da estrategia bat, osea, bela zenean esan duna, nina dute egon zuekin. Eta ez da, eta ondo eta jako, eta ez da, eta punto pelota. Eneko, hazen olako sarrera. Bai, raruitxeiat, kutsilloak egoti emaizen, igual plastikozkoak emimikoz bedo, Boa, txabal, zer da hau, Zago, tensioa, Bueno, agian zuri tokatuko zaizu tentsio hau guztia goxatzea eta... Bueno, ni tentatzea pixka bat. tranquiltzen etornaz, ni lehenengo probi da, honino ez dut ezagutzen, baina tranquilo beto itzen da lan, danon artien eta giro nagaz, giro txarrak ez teo eroaten inora. Horri heldu, eta ikusi daia, nabaritu daia Plateren emaitzetan. Zeus rollo txarra bat hau, y me temo que ni pabekotez Platera portu baina, bueno, saiatuko. Tira ba, bigarren probaren izena da gordailua. Lehiakideak, maietan dituzuen osagai oinarrizko batzuk, osagai berak dira pikasuetan, baino talde batek baditu
hiru lata txor, eta besteak beste hiru lata. Nun, inork ez dakien zein osagai dagoen barruan. Eta osagai horiek ikusterakoan, prestatu beharko dituzue 3 plater. Alegia, lata barruan dauden osagai horiekin 3 plater egin beharko dituzue. Gazi gozoa, berdin du, lehenengo plater ba, bigarren ba, berdin du. Geuk ere ez dakigu latetan zer dagoen. Osa, 3 plater. 3 plater. Igual du 3 lehenengo, 3 bigarren, o 3 postre izatea. Nahi duzuena. Nahi duguna. Beraz badakizu, 3 plater kontserbak baliatuz. 45 minutu izango dituzue. 20 minutura lehen platera aurkeztu beharko duzue, eta 35 minutura bigarrena. Denbora bukatondoren, azkena. Eta sukaldariok, 3, 2, 1, sukaldariok, eman zu! Bai, atea bolak. Piña. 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 Orburuak. Vale, orburuak, zera. Vale, eta azkena? Orburuak, piña eta lata txikia falta dugu. Berberetxo esan dut. Venga, barlan, ceviche bat. Venga, zu ceviche egin hasi. Vale. Orburuak egin zer. Zingo gorraz. Patatita gaztazu lebe ondo doaz batera, Ni nase oso resolutiboa. Orduan harin pentsetu ezin biden, gitxi gora bera, da martxan hasi, danaz paraten nervioso, así que, bueno. Orburuak egin zer? Nik tempura ningo nabez, da hori pure, da tempura txubete, da azpitik zera. Baina pasta bai. Da pasta bat dekoretako, da tempuri gani bingo txagu. Pasti, oza, patatie, zera, gaztaio urdine, horraz pure batein, azpitik ipiniko gu. Pasta ganetik, da gero tempuran ganetik orburuek. Eta postrea? Zer gehiago? Postrean, haunekin piña egin zen behar dugu. Hoitzen dugu hori, izan duguna? Bale, baina piña egin. Zingo brioz baten antzeko edo? Gazta piña, ba, de lujo, Vale, pues ya está. Da postrien horren karreko da. Di jarri gonaz. Venga. Vale, zenbat pasta ingo, temet. Anana edo melokotoia baldin bakago eta burua etorri zait. Ostia, horri alnibar datetan dago. Orduan, aprobetsatu dugu alnibar hori bustitzeko, empapatzeko, zera, ogia. Eta ja daukagu tostada bat. Melokotones. Pikilloak. Tomate. Alubias. Tomatea da. Tomate. Alubias. Tomate, alubias, vale, ikusten deu. Jasi behar da, Melokoton postre. Melokoton postre. Melokotea ingo dugu hori ikusten ditute fruitu batzu, ingo deguna da melokoteari kolore pixkat eman eta karamelizatu, bale? Gero fruitu lehorrak garrapinatu pixkazatak tostatu eta gero, bale? Tostatu fruitu lehorrak eta gero garrapinatu. Ondoren, horrengo frogan bezala, kremel bat, bale? Egun 50. Hori ongi, gero ja, alubiekin zeiten dugu, segurtasunera. Ni klasiko, bai. Verdura, Maria, ez da? Bai, tomate, cebolla... Baratxuri olioakin, bale? Eta pixkat azena joat. Bai, da verduri egota eta gozo. Niri emotezte sentsazio oierrek beti saiatuko deuela platera kompliketan apurtxu, baina askotan nik gura got efektiboa isen, zeu zer txukunean atara, eta platera presente ben bide, eta gozo badauen, eta pistosoa badan. Bai. Kaixo, taldea. Kaixo. Kaixo. Estamos ayer. Lekutik kanpo gaur egia esan. Zer erabaki ez dute? Ba, lehenengo platera ceviche bat ingo dugu. Ceviche bat. Ceviche bat ingo dugu. Bigarrengo Lima bakarra kasute, ez da? Bai, limarekin, bueno, ceviche ingo dugu. Cevichea zenekin, Ba, behar utzi diot. Zeharo, behar kontrolatzen du platorie, goitxuta gogitera. Baina sukalde burua zuzea eta zu jakin erko duzu. Ba, gero galdetuko dio nola egin duen. Ointxe bertan hau pixera rekatuko du, eta ja dena martxan dagoenean, arean joa. Sukalde buruak dena jakin behar du, baina jarraitu. Kapitain bat, sukalde buru bat, beti ez dago euneko eunean. Orduan, zuez bali mazeu euneko eunean, da jaixeltza 70 eta zure ondoko bat euneko eunean dago, delegatu eta utzi. Kaixo. Kaixo, kaixo egon. Oier, zein da plana, nola antolatu dituzu lanak? Ba, egin duguna da eman komunan eman pixkat ideiak ez zertara goaz, zertara ez goaz, ongi aukeratu, segurtasunera, beraz... Zein plater egingo dituzu? Egingo dugu tosta bate, mantekia pixkatekin, oso azkar pasatua zartakian kolore pixkate maiteko eta biguine egoiteko. Gudako barazkiak eta hori gero untza alinatu eta gainetikan gero tomatea ez, udako barazkiak, vamos, tosta horrekin. Bigarren goz, Mariak da prestatzen alubiak gero potxatuak alubiak egiteko, ez? Oiara plater bat, klasiko azken finean, bai, hori da, baratxuri hori pixka batekin, eta hemen ari egiten. Melokotoia, krembelakin, gazta krema bat, eta frutu lehor garrapinatua. Hau, oiarra baino bea, oie. Oiarra baino bea. Esan beharra dakat, oier, zelako isiltasun entzuenan gaur sukaldean. Baina, ongi, animo ekipo, dene motera. Falta da zure ama. Hoi da, pena hundie, mirenen oiuk ez dia itzen da.
Gorane, libre zauzi. Bai, libre nau. Beste kasola bat, hartun vinagra purtsu bet, Txikixe ondixe. Txikixe. Vale. Tipuli errozengo purtsu bedolan majeretan. Zebiozu. Hor, bota ospina pur bet eta azukrie. 50 azukrie dola, bale? 50, etxe gora bera. Zer esago zean, hiru bizkaitarri honu ditela hemen. La madre me parió. Bai, 50, etxe gora. Bizkaitar eskozilla, ezker eskuin. Barigi esan duzu? Bai, barille batega, Simon. Zer ipintzen dau ba? Hori ez da barille. Barille bat normala. Hori de barille, baina batidora. Hori ez da barille. Hori mille da. Zein da ba? Barille bat. Hartuzun eskuen, baina normala. Joder, ba, ez aizte zuzen dan. Joder, a ver. Zer, a ver. Ondo ingo, Jurgi? Bai, distraidu, joder. Oina, konzentratan hau. Kontzentratu dago nien, ez uste batzutan, ez da bela oso ondo berbaiken. Ez ez de, bueno, niri holan berbarik ezein, Tranquil nigaz. Sukaldariok, 10 minutu geratzen dira lehen platera aurkezteko. Tosta, nahiko potoloa, bale? Gordinik. Hau ez da polita, bale? Ez hartu puntako erdian, hori. Ze, gordinez? Bai, potxora. Hola. Eskinak endute, ez? Rustikoa galditzen da, bakzu baraziekin eta hola, pentsatzatu hola, ongi dago da, pentsatzen duzu. Potolo dago, igual. Bale, kendu, bale. Potoloeki ustaz, eski gero, xamorra galitu behar da, hauenak galituko da, gero, Nikola neke. Kuadreo apur bet eta listo. Bale, bai, ongi. Baina oso gutxi utzi, bale? Oso bero eta dita egin bakarrik, bale? Baina noreko zentzuk... Ni berdura segituan ningo, potxatzen jarrikoet, ja potxauta donian ondo potxauta, ja... Bale, dikain, nahi duzu baratzure hori egiten ikatzean kaso batean edo ongizoaz? Ez ondo. Bale, agian egingo dut entxaladarekin pixkate urre egosian pasa eta kulis bat, ez? Olibarekin pixkat dekoratzeko alubia gainetikan edo... Zerrekin? Letxuga krema bat. Ez dugu bat ailatzen. Da, baliatzeko, ez da, ikusten denak ongiko bazela. Ez. Ba, bestaz pasatzen ez enekorekin eta berekin barazken goa. Bai, enekokin, txelelengo platera hori izango, así que honena hor jartzia da. Bai, berekin hor jarri, bai. Eta hortarik aparte pentsatzen zu, hobetzen aldugula zehozerekin edo lan ongi? Ez, hola. Babarrun klasikoak, hola. Nik barazkizek ebaiko tesatzen. Mariak oierri esan diola enekori laguntzako. Orduan, hor nahiko naste gorraste dago, ezta? Osea, lehengo platera espalin bazu hasieran ateatzen, aurreko astean bezala, berriz kanporak etzen. Zer, botako ja? Gero, hau bitxan. Sartu neberara purtsu baten hori, edo kongeladora sartu. Jurgi lidertza hori, sukaldere buru perfil hori egiten ari dena. Eta Gorane beti bezala, tximeleta da bezala, tiki. Alaxe da, Gorane ondo inju, eta Gorane pega aurrera juteko eta gora juteko, ondo torreko jako. Gorane, atakostazu hori ospine atara duen. Lau pertsona dira, 3 platera egin behar dituzte, eta nik uste dut Gorane dagoela laguntzaile lanetan. Bata eta besteai. Gorane, amese? Zer lastan? Hau sartu nahi kongeladora purtsu bet, 2 minutu. Gorane! Guakamoli guzu probeu, Proba unbidogu dana, jakiteko. Emateko gure ditzize, proba biogu dana. Hartu niretik bestela. Hau, alzu probeu, apurtxu bet. Gorane izaten diozu, Gorane, venga, guazen hau egitera, zuguna da, laguntzen du, ondo iten du behar, zer guzu. Sukaldariok 3 minutu geratzen dira. Begira, eneko zenolako sena duen. Gauzak iten ari den bitartean gainontzeko egaldezka, eman behar dituzten pausoak, emateko behar dituzten labeak, suak eta kontrolpean dituzten. Hori da, eta hori bada, ez? Talde lana. Hori da sukaldari buru natural bat. Opo, Bai, hau pasu, venga. Ongi etorri ekipora, Ja, ez dakutzen gara, baina ongi etorri. Bueno, bi aldu izti ekipora, osea que... Ja. A ber, Maria da, tun bere bidetik. Goizeko argi da, bera, tatata jokatzen da. Eta eneko, bada saltzan potaje bat, eta orduen dau, bera, nire dauen. Baina ez dau kompetenzia. Saltza guztietan dago eneko. Eneko oso
pixkat urduri estitatua, oso bizi, pixkat moto bat bezala esaten den bezala ez, eta pixkat topera oso besteekiko ez, azken finan dago hor diferentzia bat giroan. Cuadramos un poquito más finito, hola, ongi pentsatzen gero kulisen guruan. Rustiko? Eta Vale. bai, rustiko, osea, zaporea. Garbitxu eta ian plate bengo, Bai, enplatuko dugu. Igual pixka ditxo bestela. Bai, itxoan ingo, bai, baina dino ya dana presteu bitxeko hemen. Sukaldariok minutu bat. Vale, ya bai. Venga, hemen, ze biozu. Hori, tenor bateaz dekoreko apurtxu bet hau, da jazta. Tenedora. Probeu ondo, Gozo dauz? Kulisa hau ya está, mega. Observado, balateri, gaur bintzat ingo dute. Do? Bai? Bai, bota orain, pixkatxo bat, ero kulisa. Vale, ja, okay. 10 segundo. Itxain, gero. 5, 4, Gurea eta begiratu behar da, Garbitxu hori bitxaki. 3, 2, 1, denbora. Sukaldariok, aurkeztu lehen platera, mesedez. Salde, non dago platera? Hortxe. Nara? Sierra. Konta iguzu. Zea, berbere etxo zebitxea. Bai. Guakamolearekin. Tomate apurtxo bat, tipula gorriarekin, limoiarekin, mazeratua, guakamole pixka laguntzeko, eta tipul gorri egin dugu, ozpina, olioan, azukre patzekin, beste puntutxo bat eman. Eta nola egin duzu zebitxe batek, badu, bueno, tigresnea esaten zaiona? Bai, dakagunakin, eta, hau bezala. Zer bota diozue? Pikante puntxu bat, lima... Lima daka. Lima, piperra utxa bai, gatza apurtxu bet, berane berberetxoan urtxu bai, apurtxu bet, soja hasta la xagoen, beti guztetan soja apurtxu bete sartzi, baina, bueno. Ni lehen oso duten bezala, kapitaina ez duten bezala, kapitaina beti ezin duen eguna eman, eta jakin behar du noiz, utzi beste ipasu pixkat emaren, ez? Kasu honetan, platera... Jurgi izan zara, platero honen... Aukerak eta niretzako oso ondo, baina zu jakin beharko zenduke, sukalde buru izan da, beak zer egin behar duen. Esan dugu, batana jakin jo, zer bingo dugu? Lehen otzakin. Momentu batean nola ingo zuen, ez? Zein zen emaitza bai, baina ez... Da, gero kipuli bat apurtxu bete... Kipuli eskaldatu injogu, uretan, gero ospin eta azukrie. Nasteu, otxikio apurtxu bet, eta gero, otxikioan apurtxu bet, kipuli bertan sartun, da limoitxu apurtxu bota, kolore rosa, mazere kolore arrabetako, hori zukaldin beti jo, ze guzti girat, kolore moti platerari, da... Platera goxo dago. Goxo dago? Oso dago. Eskerrik asko. Eta ura oso ondo onduta, piperra utxak emate jo. Horrek gatz puntu de badeko, da apurtxo botatzet. Soja, penia ez dekola, guztetzen da apurtxo botatio, ja, bueno. Faltan ere zu botatzen, zu maider? Guakamolien oso punto derra bebai, Gatza oso ondo, kipula bebai, verdura bebai, oso ondo. Zigun bat etxe batera jun eta eskatuko nuke lehen plater gixan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Horrela jarraitu. Eskerrik asko. Jurgik aurkeztea platera ondo iruditzen hau, berak egin du nuke egun, eta nire lantaldean konfiantza dakat, eta ni bezala beste bat egin dezake. Oier, konta igutu. Bai, udako baratziak ditugunez, udako tosta egin dugu, ez? Tosta bigun bat, sigortua zartakian gurin pixka batekin, udako barazkiak, refrito bat gainetikan, eta lima, pixkat freskotasun gehiago ekartzeko, ez? Osto batzu gainetik, berdin, pixkat tomataren azukre hori agian pixarkentzeko, ez? Ikusi eta itxura, hasiera esaten nuen. Dirudiena, baina askoz ere goizuago dago. Apa, ekipo! Dirudiena baino goxoako, venga. Apa, Maria Irribarrea, venga, atera, venga. Apa. Azkenean nik uste tentzioa sola aurreko astekoa, así que tentzioa nikan hortzeon, eta listo. Niretzako grazirik esateana ez dauka. Onge. Niretzako gatza falta du, fijo. Eta itxura, bueno, eta ogila ondo dago. Baina gainekoa ez daka... Ogia egia da, asko laguntzen duzula, gainekoari apurtxo bat sosotxo geratu dalako, ezta? Bai? Egia da, ez dagoela denporarik, apurtxak egia ere baditugu gure artekoa. Noski, arazorik gabe. Baina uste eta dos gaudela, itxura eta pikin bat gehiago zaindu behar dela, jakinda parekoek ze estetika zoragarria landu duten. Zaindu hori. Eta aurrekoak beste taldeak
Kriston platerra egin du, lehenengo platera. Vale. Ez erlaxeatu Oier. Ez kontu zibili. Kriston Ceviche bat aurkeztu digute. Bai, momentu honetan, biratu den ingurura, eta pentsatu dut, bueno, nola ateratzen zaigun gaur, eta ja animoak daude pixkat lurretik ez, bai, kilikolo. Jaken bide zenbat bota bietesan, Zer? Honenak zenbat bota bietesan, Pare batekin nahi guztango da. Gorane badaki zein den bere tokia, badaki zein den bire gabeziak, eta badaki non aurreratu ditzaken lanak. Eta hori da, zoragarria horrelako jendea taldean. Irakiten dago, Jazta. Irurogeta bat, vale. 6 minutu, gatza badeko, tapaukete edo tapau barik, hobeto ingo da. Irakiten baldin bada ondo da. Hain buelta mon. Venga. Maria, eltzeko klasiko bat, bagarrun txuriak, Oierrek esan digu, denon artean hartu ditu erabakiak gaur. Bai, gaurkoa danon arteko izan da, nik uste eta azkenian ez dela izan. Zaitut pare bat aldiz hitz egiten saiatzen eta ez ditzute arreta hundirik jarri. Bueno, baina azkenian nik uste espero behintzat ondo ateatzea gauzak, ni bakarkan honekin azkenian berdura potxau eta pixka zaporegi emateko babarruna eta... Ba, zorteo. Eskerrik asko. Babarrunak azkenian nik lanean, bueno, nire lankideak ititu, nire albua, nik laguntzio eta hola, ordu nik dominauta dazkat. Sukaldariok, 10 minutu falta dira bigarren platera aurkezteko. Egiten dut baratzuri hori pixka bat aparte edo badakaz? Nik enu, zertako? Badakateatzean egiten ari naiz, Baina zertako? Botatzeko oliberik gainetikan edo sazonatzeko pixka gehiago ez? Baina eske babarruna bestela zaporiak enduko hier. Uste duzu gehiagik zua izango dira? Bale. Ba, Mariak bai, kasu egin behar dit bai, eta baina ni bezain buruko gorra da, eta, bueno, agian ez zite ingo ere. Maria nahi duena da bakarrik lana egin, eta ondo eta berea, baina argi dago etzaiola zerbait gustatu. Mariari oso garbi galdetu diot, saiatu zara hitz egiten eta ez dizute hitz egiten utzi. Eta, bueno, baloia kanpora. Hor zerbait gertatu da, eta ez dugu ikusi. Ni nerean joa eta bestiak igual izkit. Arrautze potxatu bat alubien gainetik, ez? Nik tradizional, atera dena egoetz etorri gurekin. Bai, baina, a ber, ke pinta? Arrautz bat? Bale. Entzuten dizuet eta bai estatzen dut, bale. Mariak paso egiten du niri gainetik eta bai, eske neko asko inposatu da ere eta gian neko hori gehiago segitzen dio horregatik ere. Sukaldariok 3 minutu geratzen dira. Ondo, ez da? Ondo, hijoa. Gatza pizzazu ez da? Pizka gora dio, bai. Ba, ze plater erabiliko? Bat polita sakon bat, ola, niko bol. A ver, bol? Bueno. Entzun. Patata, gazta, zaintzaurrak. Bale, bai. Gaztan, Ederto, bai. ez? Zatano pateratanak ideiak jartzen bata besteari izaten, ba, horrela. Super honein, du. Maria, hemen ongi? Bai. Agian krema iten dugu edo horrela ongi? Ez hola xera. Hola. Bale, bikain. Hola, tradizional, espesito. Bikain, bol batan egiten badugu, zelan? Oierri, agian falta zaio lidergo natural horri. Gauza gehiagiagian uzten ditulako taldearen esku. Ondo dago galdetzea, baina batzuetan taldeari erantzuna moztu eta esan behar denborarik ezin du galdu hasi honekin eta orain komentatuko du. Ez dakit, badaude beste modu batzuk. Mariak jolatz sustu nahi bat du ni provokatzen, jolas da dira, nik ez dut enez mugituko. Sukaldariok minutu bat. Alkatxopa deko zunien en platengu, Bai. Zita. Zuke du puri epine, ni partide da berake alkatxopa. Ahí está. Zemat esan dau? Minutu batea gaitik aldu en plateu, badeko zuzea horburu, Ja, bitxu nagauz, gozo lan, Jazta. Jata nahi dugu, amenga, hola namaituko jata fuera. Maria, mon irikin bat. Igual... Ez jo egin lasai, a ber, zerta. Berotu ingo guzin jaba, gero zerbiduteko lasteria. Ongi doa, zutan zituen, atera ditu orain, den ongi doa. Prokontarako eneko horren jarrera ez eta asko gustatu ez, azken finean zagun super igota, super zitatuta, eta kudeatzeko pixat komplikatua ez, anjala saitzeko momentu batean, eta esan bere izaera zela, baina momentu batean berda konportatu ere, berda jakin besteekin konposatzen ere ez. Venga, gurea, Edu, gure, dale. Venga, Maria. Ze falta zaio nahi Hau ja, Ya está. Azken minutan enplatatuko dugu, bale? Maten du demoraz igual lasaiek dabiltza eta igual, Zimena, tío, oso ondo. Liston lana, ekipo? Liston lana. Ni ja joango nintzen honegaz, oie? Ez jolastu den borigaz. 10 segundo. ¿Qué dices? Venga, eman, banua.
Maria? Lasai, 10 segundu dira, lasai. Hale, eman. Horizu apur bat. Lau, Anda, banda. iru, bi, bat, denbora! Sukaldariok aurkeztu bigarren platera. Bienvenida. Cariño, en plate, vida. No se la puedo jugar. Lasai, bale, lasai, jazta. Zaitzea, oier, lasaitasuna eskatzen. Bai. Gertatu da, pixka bat, ez? Ez, den ongi doa. Den ongi doa. Bai, urduritasua ez, zainak. Ba hori, tradizionala ez, potxa batzu, beren saltzan, barazki batzu, guarnizio aromatikoa esaten dena ez. Ba hori pixka bat potxatu, gero horiek eman, eta jolas pixka bat emaiteko urde azpiko pixka bat ostatuta gainetikan. Salda... Pikin bat gehiago igual bai, kontu, babarruntxuria, trampati xamarra da, salda asko lapurtzen du, eta saldatxu geratzeko ikustezu ze denbora gutxian, geratu den lodi xamar. Esan dizut, salda falta zuela, baino... Osua dago? Ondo. Bai. Saldetik osua dago. Barazki gordina daude. Baina, krujente pixkate bai. Bai, krujente bat garet. Helburua izan, krujente hori matea. Bai. Osa, nahi ez potxau oso asko, zezan dut, azkenian bakarkan babarruna dia. Pixkat hori, krujente pixkat eukitzeko ere bai, pixkat, ere bai, berdurai protagonismo emateko, ez bakarkan. Zapore horrekatu dago, goxoa dago, heltzeko harin bat, barruntzurian zaporea mantentzen duena, ez dio barazkiak irabazi. Urde azpiko dagian igual tosko egia, igual txikitu eta hutsa bat egin da. Gainetik geratzen da, urde azpiko osoa janda. Apurtuta eta hautsa eginda eta gainia motata. Platerak aurkezterakoan gauza horiek kontuan izan. Eta nahi baduzue guk urde azpiko hori txikitzea, esai guzue eta estatu horretik. Eneko platatu, pixat alteratu da kontrolpean zegoen egoera baten dako. Entzatzat ongi goa zela, agian simplea da, baina nik pentsatzat osoa dela, merezi du bere tokia, eta ongi dago, bai. Izena daka, talde platera. Talde platera. Familia, zuen familia zaretetek. Familia, da. Azaldu platua, Asier. Azpian dakagu pure patata bat gazta urdinakin, titulatua, xo-bia, piperos pixkaten gatzakin, pasta aldente dago batxuekin salteatua, horburuak indiogu azkenin tempura moduko bat, frijitu krujente puntu bat emateko, horre azpikoa fin sartu labera, eta azkenin, pues bueno, xafuzioa da, ez? Horburua batxuekin, burukula freskura emateko. Krujente toke hori hartzeko. Txaurrak hortika. Krujente toke baka. Ondo dago. Testura pila bat, zapore pila bat, kontserba ez dirudi kontserba bat denik, izkutatu egin duzue, eta gaina kontserba berez duen mikaztasun hori platerari ematen dio oreka bat. Mikazta urdinak, koipeak, pasta negosketa dago. Berriz ere. Agitu, pasta zein. Bai, nizenaz, eskutuen, baina nizenaz. Goran egin du pasta. Talde guztiari, Oso ondo. Taldekuek gozatu dugunez, jogun bidaiaz, momentu horretan, epaiek gozatu dago. Eta hori, nabari zen da. Eta lehen hau, superpozik. Edo hori postra tokatu zaio? O postre bat egiten ari da agian? Brioxe apurtxo bat ipini dau, piñan urakin. Biziaga, oso biziaga bera. Ida base bat, baina nire ez da nire guztokoa gozogintza. Nik saiatzen da segotez gozogintza, baina emeretzi urtetan jak beharra ditzen, niretak ikasi biozu. Kentzen dugu bat orduan? Perfecto. Gero, montaje bi itzen guz, beste plater politxo bat elegi duten gu, da bi montetan. Hemen esan du, hemen da. Sobran dau generoa, Urdinazko guztia. Hemen berak esan du hemen, orduan hemen jartzen eta jartzen. Vale, bai, ez da. Sukaldari buru bat beti errespetatzen du. Sukaldariok 3 minutu geratzen dira. Bat kentzen du. Nik ingona ben banatu, puntitos. Ez, esaten zuen bezala. Eta hori urbildu interkalaz. Osea, biak urbildu la pixka da. Edo tosti interkaleu, holan erdizen, botoitxu batzu. Egin dugu lehen, emango dugu fruitua, gero gainetik krema, fruitua gainetikan, eta kremela apurtu eta bazterretan ere, bale? Saiatu da eneko aplikatzen eta eneko dago aserre. Eneko dago aserre. Ez diotela kausuri. Saiatu da zerbait esaten eta eneko hitz egiten ari zen bitartean, oier hasi da atzetik hitz egiten eta zapaldu egin dio argi eta garbi.
Honek esan zuen, berak gozogintza etzuela nahi, ez zitzaiela gozogintza gustatzen, ina torrijak. Baina argi ikusi dute hori, Krema jungo da gainean, eta hori jungo da gainean. Vale. Bai, edu bat gustora. Azken, bera, resolutiboa da, eta danetarik egiten da purbet, nire moduen, da gustora. Sukaldariok minutu bat. Ez noten azukre botako honi, ez? Honek azukrepidoaka, honek azukrepidoaka. Bai, zuri, honorea. Krema ematearena. Bakoitzak zauzen, ez da frutu lehorrak eta azukren bela. Apur bat, txikit. Bale, zuk esaten zuzuna? Zer iruditzen zaizue? Nik ez dugu mugituko. Nik nago mugiduko, jazta. Bigun da, mugitzen badugu aportu alda. Oso ona zegoen, baina platera oso hundia eta oso hutsa ikusten nuen. Eta bildurranakan aurkezpenean zeozer esatea, orduan, bueno, platera bete nahi nuen. Hori, ondo dagoela? Bai, Zuri zer. Platera hutsa ikusten dut. Baina, jazta? Plater bat ondo dagoenean, esikutu. Esikutu inuz. Vale, baina sentitzen duzune, ondo dau. Niztako da primera. Bai, ya está. Zuek probatu zuet. Edu, konfiantza guztia da gaztu. Eskerrik asko. Batzutan sinpletasuna, teknika baino beagoa da. 3 baten kontra, eta entzun, eta segi. Bai. Zein behar da gehiago. Lau, Krema de gehiago jarri. Bat, denbora! Sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera. Tira, denbora bukatu da, oso ondo sukaldariok. Tira, gaur denbora aldetik lasai ibilizareta, ez da? Bai, egia esan, ematen du, ez? Saio bagoazela konfiantza hartzen, urduritasunak pixka lasai ematen, ja nahiko argi, ez? Segituan ideak askar argitu, eta ja lantaldeak antolatu, eta martxan jarri, bai, ustez, azkenin, saio mantalo beltza azkaguna, lasaiago gaude. Oier, zuen taldean, platerak aurkezteko garaian, estuago ikusi zaituztegu. Zer moduz, moldatu zarete gaurkoan? Platerak egon dira? Nik pentsatzen dut ongi atera girela, ongi joan zaigula, eta erritmo honean eta giro honen lan egin dugula. Badira nortasunak ez, pixkatok duriago beste batzu baino, eta horiek bizi egin behar dira ere, azken finean ez gira bat norbera ezabatu. Osak ez, oso pozik egin dugunarekin. Ailegatu gira, guretako dena ongi dau, eta ez pozik, ongi, positibo. Tira, dastaketara goaz. Ba, ni ondek uste naiz, eta azkenean bata espero gaur nirekin gehatzia, ez izatea azkenen momentuko txorradan bat, eta bata nirekin. Dastaketa ondoren taldetako bat zuzenean urrengo saiora pasatuko da izarren artean egotera, eta listo, sukaldariak lasa egongo dira, baina beste talde bat arriskoan jarriko da, eta 3. norgehiagoka jokatu edo lehiatu beharko dute. Nondik hasiko gara? Hasierren taldetikan, ekarri zuen platerak. Lasai bukatu dugu lana. Irabazio galdu, epaiak erabaiko du. Ze zapore, ze goxotasun eta ze ekilibrio daukon postre honek. Benetan, Neri asko gustatu zait edu zuk nola landu duzun platera hau, nola zukua bota eta nabaitu duzu seitun busti dala eta atera egin duzu. Eta hori txekeatzea eta horren gainean egotea oso garrantzitsua da. Eskerrik asko. Pausua da. Eta zaporez kristona dago. Kremosida bia, jugotxua. Hau lortu baduzue, 20 minututan edo 15 minutuan, enuke probatu nahi nuke hobeki esan da, zer lortu aldezuten 45 minututan, honi buelta gehiago eman da. Zorionak, benetan, zoragarria. Umami, umami zaten da mesala. Zegoen dana oso, ondo, oso, gozo. Esto behar gehiago. Oier, platerak ekarri mesedez. Pentsatzen bigarren norgehiago irabazteko gaitasuna badakogula eta agian guk irabazteko dugu bai. Gustuta dauen. Postea, itxura naka hori, Seguro. Oso goxua, karamelizatutako melokotoia,
presentazio oso politxa, kramelakin, bere crunch puntotxo hori, frutule horrak bebai kriston guztua muten dutzien, eta krema gaztaia oso. Nabaitzen da egoitz, maite duzula gozogintza, eta plater borobila atera dezu. Gero denan arte pentsatu du nola enplatatu eta oso politia elitu da. Hasieran horregonda momentu bat, Ainoak eta Bio Jungarena, entzun zaituztegu esaten, kramela jarri behartzen dutela aldetan, krema gainean, ze momentutan aldatu da, platereratzeko modu hori? Az gero hasi gala hauek izketan, da erabaki du gero ja, alde guztitan jarrita hauekio gelituko zela, eta hola kutsarakin hartu ezkio, hauekio hartuko zinen. Erabaki zoragarria, benetan elegante, eta goxo dagoelako platera, zorionak. Ni ez nago itutan platatzea, eta behar du ekipoan baiezkoa. Asier, zuen taldea, Leno Maiderrek esan du, bazirudien, dantzan ari zinetela, lasai, patxaraz, eta danetan politien ezan da gozatzen ikusi zaizuela, eta hemendik ere gu gozatu guzuek lanean ikusten. Lan zoragarri egin duzue, platerak gozagarri daude, hortaz gehiago ikusteko gogoa ere badaukagu. Platerak, goxoak eta lana ongi egina. Gerrik asko. Eske nik uste dute gure platerak irurek egon dioz ondo, da ondo jo gubier, gure hartien ondo organizeta, da alegre, da posik, da ondo harten gara. Orduan hori de, talde lanien egiteko oso ondo. Zuek berriz, nola kudeatu dituzute zuen platerak, zuen antolatzeko rolak? Nik oso ondo ikusiot, azikenan atara kontu lehenengo platera atateko 20 mitxu baino ez dugu zeukin. Orduen, kapitanagaz berbetan, azikenan Laurok, esan dugu jo, lehenengo igual, araixegoaz, 20 mitxu, atara platera, eta gero besti azkenin Maria tradizionala, injaba batzuk, ondo, plo-plo, loditxute saltzie, eta gero, pastelizen makine bata, eta izen da taldie super kompleto. Eta super gustoren jo behar, Gure percepzio hemen ditxik ez da izan hori. Izan da beti tensio puntutxo hori, oso zerixo lanien, eta bakoitza bere aldetik bezala naiz eta oier handik eta hemendik ibili. Defendiru dozu zeuen platuek hau esan dozu klasikoa dela eta egisa da, baina klasikoa batzuetan simple geraketako arrisku hori dauko, ezta? Bai, askotan gertatzen zaigu, ez? Gure ideia oso garbi ikusten dugu burua, baina gero ejekutatzeko garaian ez dela espero genuena, eta askotan behar dugu denbora pikin bat, horri buelta txiki bat emateko. Eta nire ustez, zuen kasuan horrek kalte pikin bat egin dizue justu iritsi zaretelako denbora horretan. Ikusi dugu momentu batzuetan, zuen artean izketan ari zinetenean, batzuek hitzegin nahi, bestea gainetikan altuago hitzegin ikusi ditugu, gehiegi gustatu ez ezkion gauza batzuk. Giro arraru isen da, ni jakin hor nusartzen itzen. Azkenin amantal baltza mozti momentutik, seguramente, no gaztokeko aiate, eta giro ez da oso alai. Hombre, nik ezen abena ingo da gasolini egota, zutera. Kutsa etxe batekoa da. Ez ala. Posible da, gero talde bat gira, trukatzen dugu, partekatzen dugu, ideiak ere hori da, ez? Karaktereak bat dira ere, denak desberdinak gira. Agian beste pertsona batzuk gozoko dira, hobekiago doaz beste batzuekin. Hemen karaktere asko dau, eta atxemaitut diozkogun karaktereentzat, oso ongi eraman dugula, oso ongi elkarrenan eberik girela, eta hori ere kontutan hartzeko adela azken finean. Azkenean nik uste bakoitza bere errol hartu dula, danagenekin bakoitza bestia zertan zebilen momenturo. Eta, listo. Epaimaikideok erabakia hartu behar duzue? Gogoaz. Gogoaz irugargo proba. Pelear. Beste behin, jazta. Hombre, epaimazia entxuta gero, klaro, geratu jate zulora guazela. Bale, eta por kulo. Azkenean gure parekoak oso ondo indue, eta nik uste gure burua arriskoan daula, eta kanporaketetan jutia oso arrisa dakaula. Beraz, gaurko proban eta hurrengo astean gurekin egongo den taldea, izarren artean mantenduko dena, izango da
Oierren taldea. Oso garrantzitsua lan taldea irabaztea. Behin epaiak esan irabazi dugula, 1000 kilo kanpora. Zorionak, hasi, zorionak. Sukaldariok, horrek esan nahi du? Urrengo saioan, izarren artean jarraituko duzuela. Baina nor izan da zuen artean sukaldaririk onena? Nor izango da urrengo saioan sukaldari burua? Gorani. Gorani. Esfuerzos que tener. Gorani izan dira. Gorane, zu izango zara datorren astean sukaldari buru. Gorane, zorionak. Eskerrik asko. Baina azkenin gara talde bat, eta espadau goguek motivazio eta entzut aktibo bat, ez dau talde lan bat. Eta zuk motivazioa, bakazu pila bat. Talde lan bat, ez da zizitzen bestela. Batzuk jakinduria jarri dugu, eta beste batzuk ekilibrioa atzetikan. Eta gaur Goranen ekilibrioa gabe, igual hau kaos bat bihurtu izango zen. Zatik egon duan momentu batzuk, kaosetikan oso gertu ondu genak, eta Gorane da pixkat, denak... Eta de gainera denbora guztian dago, amen. Dena lotu duena. Dena lotu duena. Orain Gorane estrategia bilatu beharko duzu. Ostras, baenaz ni eiteku, Hori zaila. Oso zaila. Bueno, pentsatzeko pitxin bat badakazu. Aste bat. Ez asko, Zorionak, ondo pentsatu. Nik estrategiarik ez teket. Ez dakit eta izango nazen eiteko. Zen momentuen burue joan egin jatzu eta ez dakizu, zeran amaituko zuen. Oier, beriz ere arriskuan. 3 aldiz sukaldari buru eta okerrezpanago 3 arriskuan. Baina gero atera zara, bizirik, proba horietatik agian estrategia izan daiteke. Bai, irrifartxu dago, Javi, baina ez dakit, irrifarro horrek zer esan nahi duen, barrutik zertan ibiliko den, Oier. Positibizatzen besteik gabe. Osea, enez negarre jungo, Sukaldariok, azken desafioragoaz. Oier... Hostia, ja. Delako horpegiak. Azkenian, kabrauta, baina, bueno... Horrengoko goguakin, da listo, abese pasatzeak. Iritsi gara sukaldarien ligako momenturik erabakigarrienera, azken desafiora. Momentu zizarrak zarete, baina gaua bukatutakoan, zuetariko batek sukaldarien liga utzi egin beharko du. Bueno, denak berriz ere arriskuan zaudete, zulen da biziko, zeneko, gauzak ez diratera gu esan bezala, ez da gutxiago ere. Oier, isili, kontzentrauta. Bai. Erratibizatzen ez, Neko? Bueno, pasatzen bada pasatzen ez, bada pasatzen, bueno. Akatxetatik ikasteko tarterik izan dugu, gaurko proba ikusita. Bai, eta pentsatzen dut ikusi dela ez, agian aldaketa bat bazela, eta beste manera bat ezekin degula ez, bueno, ni saiatu naiz. Saiatu baino zertxo ere bait. Gehiago behar izan da, gaur ere berriz esan bezala arriskuan gaudelako. Eta zu, Eneko? Amen, denpleu. Zu berria zara, talde honetan? Toke, oine, azkein hau kompetizioa da, eta bakizu. Bat azerre dau, beste azerre dau, pues, no pague deu, egoitxeketanik. Tira, jarraitu izarrak bezala jokatzen, badakizue finalera iristeko beharrezkoa dela amantal beltza izatea. Azken desafioaren izena da giarra. Denak duzue behiaragi amailean, denak duzue pieza bera. Zuek 3 plater egin beharko dituzue. 3 teknika desberdinekin. Orduan, lehengoko platera izango da tartarra, bigarren platera izango da azpizuna puntuan, eta 3. karpatxo bat. 60 minutu izango dituzue guztira. 60 minutu, 3 plater. Ezin zarete bigarren platerarekin hasi, lehenari epaimaikideko keia mangabe. Eta berdin 3. ados? Ondo joan bida, txukunin bida lana, ez bestela atzera botatetxue, atzera zibizu, ezin Josu adelante, bata presente arte. Sukaldariok, prest baldin bazaudete,
3, 2, 1, sukaldariok, eman zu! Lehenengo pausua azpizuna garbitu. Garbitu gabe. Azpizuna baduka parte bat, automatikoki kendu behar zaiona Rosario izena duna. Rosario da, azpizuna bada, tubo txiki bat, hori da, dauke beste giar txiki bat, berez oso gorra dena, eta hori azkar gendu behar da. Ze osoa ez. Egoitz, gozogilea izan da, esan du, zergaitik garbitxukoet azpizun guztia. Pum. Zati bat, zain du, moztu du, ez du garbitxu gehar, bak izin da nonaz ezin da txarra, Bai, oso urturina. Espaldia aragik ez dotela in, azkeneko urte guzti hauetan gozo gintzan ondu naiz, eta... Egoitz, tranquil hartu, denporia badeko zu. Onden jenpozu, aioko zara, bale? Orain aragia prestatu dut ez, pusketa hau beden tartarrandako, eta ari naiz puskatzen. Piskate, garbiez, erregular tartarra ongiateatzeko. Sukaldariok 45 minutu geratzen dira. Agian bai txikitu duela eragia pikin bat arro eta homogenitate hori ere eneko da gozada bat lanen ikustea. Zeleante ari den. Puntu bat. Beitu, tanta bat. Tantatxo bat. Hain saltza ingo do, tartarrai botatzeko. Ondo zuez, Egoitz, denporiaz, bale? Denporiaz horrendeko zu baina ez geratu. Ez daki nola den hau. Aprobatu dana, Hori da, proba dana. Egoitz, hobeto da, apurka-apurkera, gero probeu. Eze larri botan lehengotan. Nire ustez Egoitz gehiegi botan. Hau zen bat, gehiago, hola. Juan, apurka-apurketa probeu. Gehitxo igual. Garrai. Tartar baten alineo egiteko lehendabiziko pausa gorringoa. Gorringoari mostaza. Gorringoa eta mostazak sortzen dute alamuko maionesa bat. Eta gero horri perrins pikin bat, pizante pikin bat, kaparrak, luzoker txiki hori, ozpinetako hori. Baina gorringo hori gehitu gabe horingo zaio moztu eta gatu geza dituz. Ez dut inoiz zin tartarra. Ez dut ez dakin ze testura dauke, nola ateratzen den, zer nola iten den, ez dakin. Maria egiten ari dena, oso azkarra da, ze ari da, izotzetan, emultsioa, tartarra hotza behar du izan. Enekok bukatu du, dastatzera joango gara. Azaldu guzu azkar batean platera, Eneko? Tartar bat, bale? Nola moztu duzu? Arro, txiki, pusketa, testura eukitzea? Bai, gero injotena da, gorringo agatze mulsinotxu bet, perrintza apur bat, tabasko apur bat, probedot, ez dau pikante. Bai, testura goxoa, krematxua, aurrera. Dana nahiko kontroletak diot, Ja, bastante enfoketa gonaz, jakin jot momentu bakotzen zeren binaben, eta nahiko ondo... Listo. Maria be prest. Kolore politia hoke, Maria. Aurkezpen hau zergatik, Maria? Egia esan da, kenel bat bezala nahi nun jarri. Ez beti azkenean zirkuluak egin da, hola betikoa plastautatola, hola pixkat, bai. Zuek? Freskoetxe puntotxo hori. Aitzol? Mozketa oso ondo. Temilloa kreston... Zako, zaporez oso ondo dago. Maria, aurrera. Zeba. Azkenean tartarrak normalian zirkulu baten jartzia, aro batekin da pixkat bapega egitea, eta nik pixkat aidozu dana ikusteko eta hobeto probatzen.
totino izin platera, hau denak gehiena bezalaxe. Eta hoxe. Venga, goitz, ondo. Seguru, pasuak seguru, Alkaparra botako izkio. Ondo zuez, egoitz, ondo zuez, perfecto. Geratu barik, baina ingo zu. Jasta botako dut. Amaitu dut. Ura politia, kolore politia. Azaldu guzu oier, aragiaren ebaketa. Bai, dena txiki eginez, azken finean tradizionalki Frantzian egiten dira batzutan aragia xatzeko masinarekin eta hori saiatu naiz errepikatzen ganitarekin. Saiatu naiz gara nota guztiak hori okaiten ez, pixkat alkaparrak duen alde loratu hori pixka bat korrentzioaren azidotasuna, txalotaren bizia ere, arrotzari gatz pixka bat gainetik ez galtzeko duen puntia hori, mostaza ere ateratzen pixka bat eta baskoak ere berotzen du jamia. Nik esan guen pepinillo da horak, ezta? Igual fuerteki, ezta, pepinilloarekin, ezta? Aragiak ez dauka azidoak indar gehiegi hartzen du. Zuzendu hori, mesedez. Puta da, tira. Momentu batean nire burakalean ikusten dutez, eskatzen datelarik tartarra berriz egitea, hor pixkatu datan emaiten naiztea, iritsiko naizen, demorarekin hori biriko naize. Oera, jasta hola, ja ni bukatuta. Azaldu, pixkat, goit. Ez galduta ibili naiz, eta hoxe, basaiatu naiz, ez dakitez boure berriz ez, totino izin, da aragia alden txikitu nahi indot, berdure bota izkiot eta gero salsa indot, aparte. Itxura, salsa gehiagi dauka. Gehiagi. Zuzendu eta berriz ere ditu gaitzazu. Hala. Ja gaizki osotaz, ja pentsatzen dut, ja epaimaiakoak beti atzera botako itela tartarra. Sukaldariok, 30 minutu geratzen dira. Eta zai da, bi aldeak gorritu ditu eta bain iskinak. Zigiatzen ari da. Bueno, zartaian. Iskinak. Nik enuke egingo, baina ebaki eta ondo badago. Ez du beharrik, Ez, eduke beharrik. Bai, ya prest nago, ya está. Aitzol, oier. Tartararen bigarren bertsioa. Oso ondo. Zer aldatu dugu? Gozotasuna eman diogula, aldi honetan. Nastuko dugu dena, berriz? Baldu zuen, gatzan hasteko pixka bat badauka gorringoak, osak ongi nahazila hori. Gatza gelitzen dut pixkate kontuz, badira petalo batzu hor. Bat fuerte dago, Ez dauka horreka bat. Herrira egiten aldez berrezko bada. Bukaran, egia da. Pikantetxoa dauko. Bai, pikante, niri gustatzen zait, Bai, niri pikantia gora. Gehiegi izango netzako, Bai. Eta ni pikante zaldea naiz, Bueno, bi baten kontra, aurrea. Aurrera. Ongi dago? Sukaldariok, 15 minutu geratzen dira. Nereak indo, bai, jasta. Ez daude usiteik. Temperatura jau, berda. Temperatura jatzen nahi eta urdunatea eta esan. Listo, azkenian puntuan eoteko bertan mausura dutan barruan, listo. Ida, Maria nola da. Temperatura egokixena izango zen, 55, 60 gradu. Listo. Listo. Ondago, platera. Aitzol. Beste aldea ikusi dezaket? Bai, nahi duzun alde dana dazkazu ikustia. Tostatu dudanak. Kolorea oso ondo. Oso ondo. Erdiko ikusiko dugu. Eta kolorea... markatuak. Badauka tostatua kanpoan, badauka gris arroxa, eta gaztea dela animalia kontuan izan da, koloreak. Konbertitu nahian, Maria? Gana daude, 3 koloreak, bat, bita, 3. Bueno, kontatzen badakizu eta sukaldatzen ere bai, aurrera. Aurrera.
albokoa iaitze batekin dula, besteakin dula, baina ni nerea, perfektotatzea hasieratik. Idea bat emoste, Mariak. Osa, geuzi da kanpoko kapak, barruti jateko moduen. Temperatura ambiente izango zan, 30 gradu, ditxi gora, bera. Listo? Ebati guzu edo? Labana baldin maukezu. Bai. Beste alde ikusi dezaket? Ze politia. Kristona. Zalantzari gabe, eneko karpatxoaren bila. Urduri denporik mintxeste bakarrik, osan igan konfiantzieko ikusi oten nien artizun esan dut. Badakizue baten, badakizu garbitzen, elaborazio danak ez etzezuz, noso zein indosuz. Ai. Bukatu dut. Hone beste kolore eta beste itxura duke, Venga, denbora galdu gabe. Ai, jazta. Aragia kriston kolore dauka, oso polita dauka. Osoa, guai. Egoitza, aurrera. Txupatu do arrautz osoa eta ja zegoan oso ongi, nire ustez ongi dago. Hau zeioa da, horkarik horra daude. Ze pena eta irabazi du ja, eta bueno, salatuko ez ongo egiten, eta hala, zikon ateratzen den. Bukatu dut! Edakiko dugu ikusteko barrutik? Bai. Agian gehiago ez. No, bakarrik egin... Lasai ikusten da, horrela. Lasai, ez dugu daztatu da. Bale. Uste nuen, bale, barkatu. Ondo, Koloreak markatuta daude. Kolorea badaue, temperatura sartu dio zapalilloa eta gero espainetan, eta... Hau da eskatzen genuena. Segi karpatxoaren bila. Eta txukundu pixkat ingurua. Justu hori da, aragia oso gitxe egin behar da, holako froga batean bati bat, bere goita barnetikan, ongo kolorestatua kanpotik, eta jazta. Lotzatuten hau eta ja etxaioa nahi dut. Jazta. A ver, jazta. A ver. Venga, goitz. Bai? Ebaki erditikan eta puntua ikusi behar ditugu. Bai, pasa dute. Karpatxoa, egoiz, karpatxoa, venga. Aurre. Listo? Venga, itxia, Juan horra. Leitzen horrela jaten da. Kolore hortan eta hola xeiken da. Tama eitxurare horrelakoa behar du eta hola jaten da. Hau azkarri gortzera, jasaltza prez dakar. Akaparra, gazta, gazpitxa badio gainetikan, eta pentsatzen jaun ginagoela. Entxera daia freskoan dakat ere bai, polite maiteko gainetikan. Azkenean, joan ja ber nola iteun. Egoitze segituan remontatu du, así que... Sukaldariok, 10 minutu geratzen dira. Karpatxo labeko bi papelen artean jarri eta zapatu. Eta eror, forma emateko? Forma hartzen duena. Ertza moztu, bai, ez? Inorrek ez du esan karpatxo izan behar duenek borobila karratua hartzen duena. Listo! Saldu bizkat, Maria. Bai, karpatxua, geho indet emulsio bat olioakin da limoiakin, gero da katz eskamaetan pixkat, trukula, laskak parmesanuanak, eta alkaparra pixka batzuk. Eta zerretik jarri dituzu zati desberdinak? Ba,
nire intentzioa da zuek igual bulta eman eta jatia dana batea. Biribiltzea. Bai, hori da. Nahitan da horrela jarrita. Zati desberdin. Horrelako joko txiki bat. Bai, hori da. Venga. Ni gustatzen zait, elementu bakoitza zaporeak banaka, pla. Bai, nonetzako, pikin bat gehiago falta du. Limoia putxo bat. Bitu, nik gauzat esan bizut. Bauzkazu ara ikusketak, elementu guztiak dakazu, ondu berriz ere eta oraintxe gatoz. Egia esan da arraizkoan ikusten naiz. Listo. Injot, karpatxoa. Alixenten finen ebai, da gero zapatin jo papelan hartien. Iminjot bat atxat gatza apurbet, horizo apurbet, alkaparra batzuk. Gero rukulia line binjot, eta injot emulsine bat limoiegaz potentie, base berez gordinitau, eta ikusko da. Demora galdua epratuko dugu. Kaparri okelie, limoie fuerte dau, Gureta, Vale. Karpatxoren teknika oso ondo da doina. Oso ondo. Minarretare bai. Listo? Bai. Neko, zoragarri. Zagon. Itxegaz akordenaz pillo bat, ez? Azken berari honek eusek asko guztetaiako zen, eta berak sakatzen zen, venga, Juan, tal. Eta bai, asko. Sukaldariok 5 minutu geratzen dira. Mini hor, baina plano, Amaitu dut! Bueno, ya, nada. Nola jango dugu? Zinta bat, nire ustetan bezala pixkate, alkaparra bat hartu gatza pixkatekin ez, banatitu eskunta ezker, eta bakoitza dekazu ere osto bat horrekin akompainatzeko pixkat freskatzeko. Oso ondo, zati dut pixkate. Netzako ondo. Alegre. Horreka dauka. Alegre. Ondo hau. Ondo hau. Oierra, maitu duzu. Bai, esker. Azkenengo platera falta daiteko, nik uste teknikoki zailena dela, mosteko eta dana, baina, bueno, lortzia du. Perfecto. Dale. Perfecto. Jagurre, hostia! Jata txiki buskauta erre, eman eurra! Kenduganeko, astiro. Keneko mila berria da. Txatxinien da. Al revés, emon voltie. Da bezi kendu. Gaztin da. Venga, zaiet. Minutu bat. Gatza una botako. Ibini ganien, dana alineu gatza. Apurtxuet. Hola. Vale, perfecto. Listo. Vale. Bueno, lehenoko gauza bera, ezta? Bai, gehiago bota diot, zuek esan diazuen bezala, Ados. eta listo. Maria. Oingoan bai. Baiak esan dakoakin nila lasain egon, osea, esaten nun, joten ba naiz buru alto nijoa, eta listo. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Perfecto dago, Bera. Bueno. Nola egin duzu, Agoit? Desastre, alde modure eta... Zure moduen nola izan du da? Ja, kaor, blokeatu naiz aurreneko pasotiken eta ja ez nun deus ikusten. Ja oso ordurin eban. Probatu egingo dugu, Agoit. Probatu eta...
Danan astuko dugu, ezta? Hori da, errukulakin, ezta? Nik esango nuke ozpinez nahiko... Limoia gehiagi eta gatza gutxi. Gatza ez da ikusten. Eta harakia, ekin bat lodi. Berez hau sartzen zunean besegineen egin behar. Bai? Kerik asko goitu. Ai, zuri. Zuzakaka die berizen sopa. Idai asko eskertze jotenekoi, asko animatu eta laundu dit. Denbora bukatu da, sukaldariok, azken desafioa bukatu da. Iruna plater kozinatu dituzue, zorionak. Ez da proba erraza izan. Oier, izan dugu tartarrarekin zuzenketa txiki bat hasieran. Apostua izan da agien ozpinetako horiek gehiegi altxatzen, baina, buelta eman diozu eta oso goxoa zegoen, bigarren tartar hori, azpizuna ere lehendabizikoan eta karpatxoaren lehendabizikoan. Baina, hemen zaudete arrazoi batengatik, eta izan da lantaldean ez duzulako lana ongi egin. Beraz, baduzu ez zertan hobetu, norbanakoan oso finak zarete biak, baina zertan hobetu ere badago. Ja, bueno, agian, agian zerbait pertsonala dakan ere kontra, eta ez bain badu nirekin ekin nahi, baztu ezekin eta kitxo. Bueno, Maria, azken puntuan komentatu zaugu, karpatxo hori apurtxoa zuzentzeko, gure ustez apurtxoa sosotxo zauen, baina indozu eta perfecto geratu da, izen da pipa. Arazo txiki bati aurre modu horretan egin behar zaio, azkarrentzun eta denbora galdu gabe, tak, buelta eman. Perfecto. Eta emozionatuta ikusi zaitugu. Azkenean presio asko dominatzean, eta presio askatziak ja horixe. Eta pozikin edana. Behar da askatu, behar da negarri. Bai. Eta oso pozik ibili naiz temozua, banekin zegin momentu bakoitzero, orduan, ni pozik ibili naiz proba egiten, da jute manez etxea burua altu eta listo. Azkenean estresa da, enmenatzekoa, así que estres hori ja bukau da, ja atea dut, alnun politxena indet, onena, eta listo. Ja nire estresa jonda eta horratik markoak aterrexi. Talde lana hitz egiten ari garela, eneko zuri talde hau tokatu zaizu, baino zuk burututako lana oso ona izan da, oso ona esango nuke, eta zuk menperatu dituzun teknikak, bai tartarra, bai azpizuna errea, eta bai karpatxioa miresteko platerak izan dira. Orduritasun puntu hori, bai, bestela, etxena noa, eta listo. Irabazi edo galdu. Horretatik aparte, bihotza ere badukazu. Ze egoitzi lagundu diozu beak gaizki pasa dituen uneak. Beraz, horregatik ere zorionak. Nire albokoari, egoitzeri moste, ezina zegoen geldi begire, porque sufritzen egonda, bera, ja estanketa egonda, buruete derroteta, eta zaut ditxu. Altzeben bilako, bukatu dizela lana. Jotza ontxe bai, baina gero, aurreruntz baldin basoiez. Bardin, nik nien azaldatuko. Finalien bebai. Aldatuan haitxolda, ja, bizutza beha probet bigundu inak. Baina, eskerrik asko bera gaitxi, baina, nik pardin segiduko. Ikusion momentu baten blokita gonda, bierra akabeu, ez? Beti izatetena, buru altu. Basoa zen be, mitu baten iniko aizeteko, oso ondo dau. Hasieran Aitzolek esan du agian zuk ez zenuela merezi, tokatu zaizun talde ikusi duenogatikan iritsi berria baitzara, baino erakutsi diguzu badakizula lanean eta seguroin norbaitengatik ikasi duzula, nonbait ikasi duzu, eta norbaiten izenean ari zarela gaur lehiatzen, eta pertsona hori benetan harro egongo litzateke gaur guk ikusi dugun lana eta sukaldearekin. Benetan harro egoteko modukoa. Hoi usi dut erantzun, Egoitz, zer gertatu da? Desastre ibili naizela.
Ja, hasieratik... Ez zara desastre bat egoitz, orain arte erakutsi diguzu, ez zarela, baina proba gorra zen. Eta plateren amaierara iritsi zara. Plateren amaierara iritsi zara, agian denbora pikin bat gehiago falta izan zaigu. Baina platerei aurri egin diezu, baino azkeneko plater hori ez da nahikoa izan. Egin dezun hirugarren tartarra, lehenengoa egin bazenu, platera goxoa zegoen. Oso goxoa zegoen tartarra. Eta azkenien, zeuk be hasieratik esan dozu, zeure elementuan ezingo zela, eta, bueno, horrek be igual urduritasunakin, nahaztuta ez da, frena hon zaitxu. Eta eskerrak ematizkiot nekoi, asko laundu dineri, eta animoak de jendek asko eman dizkit, eta horrengatik pozik nago behintzat. Jendek asko laundu dituta. Baina, hau, sukaldarien liga da, eta zailtasunak gero eta zailagoak dira. Eta gazin platerak zuretzako ez dira ez dazkatu zure menpe. Gozoak oso ondo egiten dituzu. Baina hemen, sukalari onena bilatzen ari gara. Ja oso urduri hasi naiz, ja ikusi dutenen zein beharren neuken, eta ja nastutaz nekin zein, da saiatu naiz ateatzen zerbait, eta horrekin gelitzen naiz. Atera ezu, goiz. Erabakia hartzeko momentua iritsi da, eta gaur gauean bertan, zuetariko batek sukaldarien liga utzi egingo du. Ezin bestean egoitz, 25.000 euro jokoan ditugu, eta beraz, amantal beltza usteko eskatuko dizugu. Zatoz ona, Ainoaren gana. Torri maitia. Lagunen gotzut. Eskerrik asko egoitz. Plazerra izan da, zu ezagutzea, sukaldarien ligan zu kozinatzen ikustea, eta zelako politxe, ez? Bia da zure zenbakia, eta zu laguntzen ibiliden nori zenbaki bila dabil, beraz, eman zu. Esker. Asko ondo. Eneko, bi zenbakia. Perfecto. Lastimida, egoitzalako. Kristo lagunedora tametik, eta lagundu bat zaten, edo nori lagunduko zaten, baina aurrera itxeko hori derrotismo puntue akabeu, da ondo urten bibasun, be? Postri ikusti baino ez da, kriston nivela eukideu, probi estako etorri ondo, baina, bueno, hori edo nori paseo baliako, baina edo nori, denpori ez kontroleu edo zer, eta etzera osoaz. Osea, gauzen bitxartin aprobetxeu, eta... Eskerrik asko. Eta gero beste gauz bat esan nahi dut. Esan. Eskerrak eman denari, hemendik laun asko emateitotela, eta esperientzia oso ona izan du da, hemen otxea. Nik egoitz gauz bat, favore bat eskatuko nizuke. Beste guztiei di, gozogintza arloan, ikastaro bat ematea bestei. Mesedez. Beraien aletik ere bai asko ikasi dut, eta oso ona diedenak, osak emezita denak. Bai, oso ona diedenak, zure amabe oso ona da gaur leitza bizka triste geldituko da, baina tira, programa agurtzeko momentua iritsi da, besarka da alkarri. Eta tira, badakizue, beti esan da esan abil, oso harro gaudena euskal sukaldaritza munduari eskaini dienaz, baina harro goteko modukoa bada, ez da? Urrengo saioan ikusiko dugu elkar berriro ere, hause da, sukaldarien liga, Gabon!